Hildesburger 1987an jaio zen itxitzen Alemania, eta gaur egun fisika kuantikoaren arloan nazioarteko referente nagusietako bat da. Multzeko Ludwig Maximilian Unibertsitateko irakaslea eta ikerketa talde baten zuzendaria da, eta optika kuantifikoaren Max Planck institutuan ere kargu garrantzitsua betetzen du. Bere lana simulazio kuantikoan eta sare optikoetan harrapatutako gas atomiko ultrahotzen ikerketan oinarritzen da. Doktoregoa Immanuel Bloch fisikari ospetsuaren gidari txapean egin zuen eta ondoren Collège de France aritu zen Jean Dalibardekin bosegaz uniformeak aztertzen. Hildesburgerrek gorputz askoren fisika kuantikoa, sare neurriko gauge teoriak eta eredu topologikoak ikertzen ditu. Hala nola, aldan eredua edo Hofstadterren tximeleta. Bere esperimentuek atomoak ia 0 absolutura osten dituzte, laser bidezko teknikak erabiliz. Eta horri esker materia kuantikoaren portaera konplexuak simulatzea posiblea da. 2021an nazioarteko aintzatespen handia jaso zuen. Alfred Krapf for der Preis eta Klug Wilhelmi Science Award sariak baita Suitzako Zientzien Fundazio Nazionalaren ikastegianet izendapena ere. Funtsezkoa da materia kuantiko sintetikoaren eta simulazio kuantikoaren etorkizuna eraikitzeko.